Denon bizitzak erdigunean, feminismoa da alternatiba lelopean antolatu ditu Nafarroko mugimendu feministak mobilizazioak. Aldezarreko bizilagunen bizi baldintzak defendatzeko kanpaina martxan jarri da. Suhiltzaileek elurretan galdutako erromes bat erreskatatu dute Luzaiden. Irujo kontseilaria trenasan izan da datozen 2 urtetarako egiten ari diren lanak ezagutzeko. Nafarroko gobernuko lehendakariak enbega enpresaren konpromisoa eta berrikuntza ekonomikoa nabarmendu ditu bilatu hartan. Iruñeko udalak modernizatu egin du herritarrendako arreta zerbitzua 2 laguntzaile virtual gehituta, bata 010 telefonorako eta bestea webgunerako. 16 kilometro baino gehiagoko lurpeko galeriek aukera ematen diote Iruñari argia, ura, hondakinak eta internet zerbitzuak lurrazpitik kudeatzeko. 2023ko Iruña hirian nazioarteko 17. poesia sarirako originalak aurkezteko epea zabalik apirilaren 30 arte. Adizkun Ro jaialdiaren azken edizioa 2023ko ekainaren 23an ospatuko da. Ohar batean antolatzailek azaldu dituzte amaiera honen arrazoiak. Denon bizitzak erdigunean, feminismoa da alternatiba lelopean antolatu ditu Nafarroko mugimendu feministak mobilizazioak aurten. Emakumeren nazioarteko egunarako, martxoaren 8irako. 8 izanen da manifestazioa nagusia Antoniuti parketik eta Iruñerriko auzo eta herrietatik zutabeak antolatu dituzte bertaratzeko. Atarrabiatik arratsaldeko 6:30 abiatuko da zutabea udaletxe plazatik eta oinez abiatuko da inguruko herriekin batera. 8 Iruñan egingo den manifestazioarekin bat egiteko. Burlatan konzentrazioa egingo da Askas plazan eta ordu erdi beranduago abiatuko da zutabea. Antoniutiraino arrotsapeti berriz 7:04 abiatuko da zutabea Karbonillatik. Ordu berean 7:04 abiatuko da zutabea Mendillorritik auzoko neska gazte taldeak. Antolatuta arratsaldeko 5:00 kafe kedata egingo dute Ostargi tabernan eta 6:00 kalejira feminista Antzaratik. Donibane auzoan arratsaldeko 6 bizikleta martxa antolatu dute Asunción plazatik eta 7:00 zapaltzen gaituen sistemari sua la organización Nuestra Fuerza Kontzentzazioa Azuelo Monasterioko plazan 8 manifestazio Antoniuti aldera. Arrosadiako eta Azpilagainako mugimendu feministak eta Lazurdak egun osoko egitarau antolatu dute martxoaren 8irako. Ordubitan Bermuta San Fermin Peñan eta 2:00 Bazkariez mistoa, Albenizen eta Bienan salgai. 4:00 Lazurda espazioan, kafe feminista, antolatu dute ondoren 6:30 kalejira auzoetan zehar eta 7:00 Felisa Munarrizen elkartaratzea manifestazio orokorrera igotzeko. Nafarroko Unibertsitate Publikoko talde feministak ere egun osoko egitarau antolatu du goizeko 11:30 manifestazio egingo dute Liburutegie plazan eta 12:00 konzentrazioa. Jarraian, Open Mic eta Bazkari autogestionatua eta arratsaldeko 8 manifestazioa orokorrarekin bat egingo dute. Itaiak antolakuntzaren deia zabaldu du. 7:00 Iruñako udaletxe plazatik manifestazio egingo dute emakumearen botoak gure indarra batuko du sozialismoaren aldeko borroka lelopean. Sos arrazakerian Nafarroak antolatuta gora borroka antirrazista lelopean konzentrazio izango da goizeko 10:00 11:00 Lab sindikatuak mobilizazio antolatu du parlamentuan. Zaintza lanak beharrezkoak direla bizitzeko aldarrikatzeko eta hoien privatizazioa eta negozio bihurtzea salatzeko. Sare herritarrak eta Iruñerriko bilgune feministak aldiz euskal emakume presoak etxera izenburupean eginen du konzentrazioa. Arratsaldeko 6 udaletxe plazan. Iruñeko Aldezarreko auzokideen mugimenduak kanpaina bat jarri du martxan bizilagunen bizi baldintzak defendatzeko. Auzoaren eta bertako espazio publikoen merkantilizazioa salatzeko kartelak jarri dituzte. Martxoaren 18an ekitaldi bat egingo da Burgoen plazan.
Aldezarra ez da saltzen oihukatzen du Iruñeko Aldezarreko bizilagunak, baina errealitatea da ostalaritza densitate handiak, apartamentu turistikoek kaleak eta plazak, aisialdiko jardueretako eta ekitaldietarako okupatzeak edo espazio publiko privatizatzeak egunetik egunera auzoa bizilagunentzat bizitzeko zailagoa bihurtzen dutela. Ostalaritzako establezimenduen densitate oso handia, hiriko apartamentu turistikoen erdia baino gehiago Aldezarrean egotea auzoan bizi diren personez kanpoko aisialdiko jarduerak eta ekitaldia garatzeko kale eta plazen okupazio etengabea edo espazio publikoaren privatizazio prozesu etengabea dira bertzea bertze. Aldezarreko hainbat kolektibok aspalditik salatzen dituzten errealitatetako batzuk, eta hala edo hala adierazi zuten Aldezarreko sare komunitarioaren auzo jardunaldietan. Jardunaldi horietatik aurrera lan talde bat sortu zen arazo horri aurre egiteko eta lan talde horrek ekintza programa zabal bat prestatu du. Programa horren barruan Aldezarra ez da saltzen eta orain martxan jarri da, bizilagunak balkoietan kartelak jartzera gonbidatuz, salgai leloarekin. Lantaldeak 10 puntu ezartzen dituen ibilbide orri bat prestatu du guztiak bizi nahi dugun auzoa eraikitzeko eta auzotasun aktibotik egiteko, erdigunean espazio publikoen defentsa eta komunaren defentsa jarriz. Ekonomia eta enpresa garapeneko kontseilaria Irujok eta enpresa politikako nazioarteko proiekzioko eta laneko zuzendari Izaskun Goñik Trenasak Kastejonen duen lantegia bisitatu dute eta bertan garatzen duen jarduera eta etorkizuneko proiektuak ezagutu dituzte. Enpresa Kafek tren taldekoa da. Nazioarteko merkatuan lideretako bat, garraio sistema integralen hornitzaile gisa, bai trenen arloan, metroak, tranbiak, abiadura handia, aldiria tren makinak, bai trenbidezkoak ez direnetan hiri autobus iraunkorrak. Gaur egun 70 langile dituen Kastejongo lantegira egindako bizitan, kontseilariak enpresako zuzendaritza taldearekin izandako bilera batera joateko aukera izan du. Bileran, Luis Fernández González Trenasako gerenteak Josu Imaz ibilgailuen negozioko zuzendari nagusia eta Kafeko batzorde exekutiboko kidearekin batera azaldu dute egun enpresa hainbat proiektutan ari dela lanean. Nafarroko enpresaren 2023 eta 2024ko jarduera ziurtatzeko. Zehazki Parisetik gertu dagoen trenaren birgaitzea, Auckland, Zelanda Berria eta Esenerako Alemaniako trenen fabrikazioa. Gainera urte amaierarako beste proiektu bat hasiko dute Arabiar Emiratuen Batuerako eta 2024aren hasieran beste bat Bonenako Alemanian. Nafarroko gobernuko lehendakariak Enbega enpresa bisitatu du, bilatu hartan. Etxe tresna elektrikoetarako dekorazio osagai metalikoa fabrikatzen ditu enpresa horrek. Bizitan 50 urte bete berri dituen enpresaren konpromisoa eta berrikuntza ekonomikoa nabarmendu ditu. Enpresak 2022aren amaieran inauguratu zuen Nafarroko Stirling zentroa bilatu hartan. IGB arloari eskenia eta horrek konpaineren hazkundean lagundu du. Mondragon osagaien IG unitateari lotuta 29 pertsona ditu egoitza guztietan eta dibizioko enpresentzako produktu eta teknologi berrien bilaketan aitzindaritza du helburu. Zentro hori aldi berean zientzia eta teknologiaren euskal sareko eta SINAIko kidea da. Bilatu hartako kooperatibaren fakturazio ehuneko 36,8 ditu da 2019tik era berean langileen kopurua ehuneko 24 igo da. 108tik 134. Konpainiak etxe tresna elektrikoetarako osagai metaliko apaingarriak ekoizten ditu batez ere eta 2 negozio lerro gehigarri ditu. Batetik serigrafia prozesu baten bidez fabrikantzen diren estankotasun junturen fabrikazioa eta bertzetik mintzeko teklatuak, HMI izenez ezagunagoak. Aurretik presidenteak Mondelez elikadura enpresak bianan duen fabrika bisitatu du Yolanda García alkatearekin batera. Lantekiko zuzendari Filippo Maurik eta Oreo, saileko zuzendari Carlos Eizagirrek egin diete harrera, konpaineko beste ordezkari batzuen artean. Enpresak 16 nazionalitate ezberdinetako 550 langile ditu eta batez bertzeko adina 55 urtekoa da.
Iruñeko udalak bi zerbitzu berri aurkeztu ditu herritarrendako arreta hobetzeko. Tokiko administrazioarekin komunikatzea ahalbidetzen duten kanalak modernizatuko dira, bi laguntzaile virtual abiarazita. 010 telefonoak eskaintzen dituen zerbitzuak hobetzeko ahots laguntzaile bat eta udalaren webgunean informazio bilatzeko laguntzaile virtual bat. Gero eta handiagoa den telefono eta telematika bidezko arreta eskaerari erantzun hobea ematea da helburu. Aurkezpenean Fernando Sesma hezkuntza herritarren partaidetza eta gazteriako zinegozio ordezkariak eta Txema Aginaga erabiltzaileendako laguntzaren eta 010 telefonoaren arduradunak parte hartu dute. Eguneratze horiek zerbitzua bizkorragoa, erraxagoa eta eskuragarriko izatea ekarriko dute batez ere gehien eskatzen diren tramiteetan, hala nola erroldatze ziurtagirietan eta udal bulego batzuetarako aldez aurreko hitzorduetan. Sistema elektronikoa aurrez aurrekoa bezala gaztelaniaz eta euskaraz eskainiko da eta hala herritarrek kanal gehiago izanen dituzte Iruñeko udalera jotzeko. Iruñak 16,5 kilometro inguru ditu lur azpiko galerietan eta bertan banatzen dira zerbitzu publiko nagusiak, hala nola ur hornidura, elektrizitate eta internet hornidura eta hondakinen bilketa neumatikoa bertze. Lurpeko azpiegitura horri esker lurrazaleko espazioa aska daiteke eta hiria irisgarrigoa eta bisualki ordenatuagoa da. Iruñeko Aldezarreko kaleak izan ziren lurpean zerbitzu sare bat izan zuten lehenak. Irtenbide hori Lezkairu eta Arrosariako hirigintza garapen berrietara zabaldu da orain, naiz eta batzuen eta besteen ezaugarriak nabarmen desberdinak izan inguruaren mugengatik. Aldezarreko galeri sarea 4,5 kilometro ingurukoa da, bere plangintzak zerbitzu sare oso bat antolatzeko beharrari erantzuten zion. Ordura arte nagusiki eraikinen fatxadetatik joaten zena. 1980ko hamarkadaren amaieran eta 2000ko hasieran eraiki ziren galeriak, hirigune historikoko kalen igarobide bihurgunetsu eta estuari egokituak. Lezkairun eta Arrosadian aldiz galeria sare urbanizazioarekin batera proiektatu zen eta kaleak zolatu eta orain auzoak osatzen dituzten eraikinak altxatu baino lehen eraiki zen. Lezkairukoa da sare zabalenak, bigarrena izan zen eraikitzen Aldezarraren ondoren eta gaur egun 9,5 kilometroko galeriak osatzen dute gutxi gora bera. Hoiei beste 2,5 kilometro gehitu behar zaizkie Arrosadian. Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak apirilaren 30 arte zabaldu dute 2023ko Iruña hiria nazioarteko 17. poesia sarira lanak aurkezteko epea. Edozein nazionalitateko personek aurkez daitezke lehiaketara, gaztelaniaz edo euskaraz idatzita lan argitaragabeekin. Modalitate bakoitzerako 3.000 euroko sari bat ezartzen da eta ekainan jakinaraziko da. Sariak lan irabazleak argitaratzea barne hartzen du. Lanak onartzeko epea apirilaren 30ko ordubitan itxiko da, ezin izango da luzatu eta aurretik edo egun horretan bertan frankeatutako lanak onartuko dira. Lehiaketaren oinarriak adierazten dutenez aurkeztutako lanek ez dute osorik argitaratuak izan behar. Ezinta beste lehiaketa batzutan saritutako obrarik aurkeztu ez da aldi berean beste lehiaketa batean parte hartzen ari den obrarik ere. Aurreko urtetan saritutako personek ere ezin dute lanik aurkeztu. Gaia eta forma libera dira, 400 eta 800 berso artekoak. Arizkun Rock Baztanko rock jaialdi honen amaiera iritsi da eta azken edizioa 2023ko ekainaren 23an ospatuko da. Ohar batean antolatzaileek azaldu dituzte erabaki honen arrazoiak. Oharrean adierazten duenez 10 urte pasatu dira, Arizkun Rock sortu zenetik eta horrez geroztik milaka istorio bizipen pasadizo bilera kilometro huts eta etengabeko ikaskuntzak izan ditugu. Gure herrian egon diren publiko langile, teknikari, musikari eta artistei ahalik eta esperientzia honenak eskaintzeko asmoz, adierazten du oharrak. Bide erraxa ez dela izan aitortu dute, baina arras kontent eta eskertuak daudela, proiektu hau aintzinera eramatea lagundu eta posible egin duzuen guztiekin ere azpimarratzen du oharrak. Eta modu personalean urte hauetan eraikitako esperientzia eta laguntasun hauek betirako eramanen ditugu gure bihotzean
esaten dute antolatzaileek. Eskerroneko hitzak izan dituzte Arizkungo herriarentzat eta modu batez edo bestez Arizkun rock antolatzen lagundu dutenentzat. Jaialdiari agurre emateko erabakia lan karga arras handia delako izan da. Urte handiz dira eta neke puntuak gero eta nabarmenagoa. Jarraipenik ez dagoenez, ziklo hau estea erabaki dugu adierazten dugu harrak. Horrela ulertzen dugu bizitza dena hasi eta akitzen da eta horregatik hemen Arizkun rocken bukaera.